Winterbergen Alemanian Red Bull Bergline izan zen freeride bizikletako munduko itzuliaren urrezko lehen proba. Slope style bat zen eta bertan munduko 26 aditu onenek dena eman zuten. 20.000 ikusleren aurrean azken garaipena eskuratzeko. Andreu Lakondegi Espainiarrak 2012ko Berglineren irabazlea zen favoritoetako bat, baina entrenamenduetan jausi zen eta lehiaketatik kanpo geratu zen. Y bueno, el no poder montar por una lesión como la que tuve ayer es un poco extraño, ya que no eran ni los saltos de la competición. Pero bueno, ya espero tenerlo bien en un mes, los tobillos, para poder competir en la próxima y bueno, ahora solo queda descansar y curarse. Lakondegi lehian ez zebilela begiradak Thomas Gennon eta Martin Soderstrom favoritoen gana zuzendu ziren. Edonola ere ez zituzten buelta onak egin eta bide libre utzi zieten beste rider batzuei. Podiuma azkenean elkar banatu zuten Brett Riderrek lehen postuan eta Sam Pilgrimek bigarrenean. Anton Telanderrek berriz hirugarrenean.